Grabatzen ari garen unean gaueko 10:33 minutu igaro diren honetan, atzo Bartzelonak eta Realak jokatu zuten Erregina Kopako finalaren inguruan hitz egingo dugu, bagenekien Realak oso zaila zuela norgehiagoka hori irabaztea, baina apur bat geratu gaitezen, ez? Gauza positiboekin edo, esate baterako azken 5 urte hauetan bi aldiz sailkatu da Reala Kopako finalera, lehen final horretan Gonzalo Arkonadaren eskutik Granadaren aurka jokatu zuten, eta bertan Atletico Madridi gainera irabazi egin zioten, gero horrek Superkopa jokatzeko beta eman zien txuri urdinei, eta txuri urdinek ezin izan zioten Bartzelonari irabazi, eta ez bakarrik ezin izan ziotela irabazi, baizik eta kuleek egurtu egin zituzten, eta hortikan aurrera beste ziklo bat edo hasi zen, gero Natalia Arroyo etorri zen, eta bere eskutik ere balentria latzak eskuratu ditu Realak, zalantzari gabe, esate baterako orain 2 urte bigarren geratu ziren ligan, eta 3 urte oso paroak izan dira, gora beratsuak, baita ere aurtengo denboraldian batez ere puntu askok ies egin diote Realari, baina azpimarragarria iruditzen zait batez ere nola ziklo aldaketa batean edo zeinen ongi egokitu diren, ez? Realeko jokalariak gazteak atera dira, lehengoak joan izan direnean hala ere jokalariak atera ahal izan dira, fitxaketak ere onak hasieratikan ulertu dute zer transmititzen duen talde honek, eta alde horretatik Realak ongi funtzionatu duela, esan genezake. Azken urte hau esan dugun bezala bazirudien, etzela hain ona izango, eta azkenerako ontzat ere eman daiteke urtea izan daiteke. Zergatik, final batera ez delako edozein sailkatzen, Atletico Madrid 2 norgehiagoketara irabazi egin zion Realak, hori jada ikeragarria da, hori Atletico Madridi irabaztea, eta finalean Bartzelona izan zuen aurkari, eta egia esan esperotako emaitza ez ote zen izan, ez? Jarri dezakezu fedea edo, baina oso zaila da Bartzelonari irabaztea, sekulako jokalariak dauzka, Alexia Putellas, Aitana Bonmati, Irene Paredes, Bera Legazpiarra, Jonathan Giraldezekin entrenatzaile bezala sekulako taldea osatzen du Bartzelonak, eta urteak daramazki gainera oinarri sendo horrekin eta ligan ia guztien gainetik pasatzen. Eta esan genezake bi zeratan banatu genezake gaur egun liga, batetik Bartzelona daukagu, sekulako oinarri sendoarekin, ia talde guztia gainetik pasatzen zaie, pentsa urten norgehiagoka bakarra galdu dute, kasu honetan Sheffielden aurka galdu zuten, eta hala ere txapeldunen ligako finalean daude, itzuliko norgehiagoka irabazi egin zutelako, eta hala ere txapeldunen ligako finalean daude, pentsa, galdu duten norgehiagoka bakar horretako txapelketako finalean daude. Horrek nik uste pixka bat dena esaten duela, eta atzoko partida Realaren zatein batean nahi eta ezin bat izan zen, ez? Gainera hasieratik akats larri xamarrak egin zituzten, eta Bartzelonari alakoak oparitzen baldin badizkiozu, oso zaila ezinezkoa da irabaztea. Azkenerako 8 izan ziren, baina norgehiagokan zehar ikusten zen, ez? Nola egaletatik lasterka egiten zutenean Bartzelonako jokalariek beste maila batean zeuden,
oso erraz hurbiltzen ziren gainera areara, naiz eta Realak goian presionatu sekulako erraztasunarekin irteten ziren kuleak, eta gainera, pixka bat lerroak espaldin badituzu ongi lotzen edo oso zaila da horiei defenditzea, eta beno, egin batean, naiz eta 8 eta huts galdu, esan daiteke Realak joko aldetik behintzat ez zuela amore eman, gol horren bila joan ziren txuri urdinak, baina esan dugu bezala, Bartzelona zuten aurkari, eta Bartzelonak horrela jarraitzen duen bitartean oso zaila izango da haiei irabaztea, pentsa 129 gol sartu dituzte ligan, hori sekulako kopurua da. Gogoratu behar da baita ere Reala orain 2 urte bigarren izan zen urte horretan zenolako aldea zegoen Bartzelona eta Realaren artean, ez, Zubietara Bartzelona etortzen zenean Realari gainetik pasatzen zitzaion, eta horrekin geratu behar garela uste dutez. Realak Bartzelonaz gain dagoen gainontzeko multzo luze eta oparo horretan lehena izan dela urtengo erreginaren kopan, lehena izan zela orain 2 urte ligan, eta horregatikan Natalia Arroyoren lanari goraipamen hau egitea ezinbestekoa da, ez? Horixe, galdu egin zuen Realak, aurre ikusten zen Romaredako norgehiagoka horretan galtzea, pena noski denek, final bat galdu ostea, baina baita ere azpimarratuko nuke atzo egon zen giroa, 6.000 realzale hurbildu ziren Zaragoza aldera, jokalariek, zuzendariek denek asko eskertu zuten hori, hurbilketa hori, eta orain urrengo denboraldian egin batean ziklo berri batez, jokalari gehienak badirudielako geratuko direla, Nerea Izagirre kapitainak eta taldeko iparrorratza denak geratuko dela esan du, Amaiur ere geratuko da, Jansen ere, Helen Elete baita ere, gero Apari eta hauek ez, gazteak, badatozen gazte hauek eta etorkizuna badu Realak, eta alde horretatik ez da beldurrik eduki behar, ea orain, ze entrenatzaile etortzen den, baina ziur naiz klubak ahalik eta klubarekin, ahalik eta lotura klubaren balioekin, jokoarekin eta abarrekin lotura handiena duen entrenatzailea bilatzen saiatuko dela. Ez da erraza izango Natalia Arroyok lortu duena lortzea, baina oinarri honekin jarraitu ezkero gauza handiak lortu ditzakela, horretan ez dago zalantzarik Realaren aldetik. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hau etzen norgehiagokaren analisi bat edo hau pixka bat errealitatearen hausnarketa bat edo zela esan daiteke, eta horixe, labur bilduz Realak sekulako denboraldi amaiera egin duela, kopako finalean sartzea balentria itzela dela, urten ligan ez dira behar bada erregular ibili, baina Natalia Arroyoren azken urtea dela kontuan hartuta berari ere goraipamen berezi hau egitea ezinbestekoa zen. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.